asteartero bezala, gaur egun berezia da. Gaur bagaude suetenaren hasieran. Eta, bueno, sentimentu naziak ditugu, ze alde batetik oso pozgarria da hori, bombardaketak gelditzea, janaria eta osasunerako baliabideak sartzea Gazan, eta bueno, batez ere bombardaketen hori amaitzea. Baina beste alde batetik jakin dugu gaur ere Zizjordanian hasi direla oso gogor sartzen eta hildakoak egon dira, bombardaketak, orduan sentimendu naziak daude. Baina guk uste dugu aurrera pauso bat da gutxienez Gazan gertatutakoa. Beste aldetik Israelentzat benetan porrota da ere, ze gero, hilabete guzti hauetan Israelen irudi, biktimaren irudia erori eginda munduaren aurrean uste dugu, eta bueno, hori aurrera pauso bat da, handia da. Orduan, orain gaurko mobilizazioa pixka bat desberdina izango da. Joango gara manifestazioa egiten Carrefoureraino, Baionako Carrefoureraino, eta hor hitz batzuk egingo ditugu. Con la sangre de Gaza. Carrefour patrocina.